Ni gusten dut, bere balorea, balore, aventura, gaitasun hori, mundu hori, bire emateko hori, hori ikaragarria da. Horrek ematen dio indarra elkan hori. Esatea, hemen dugu merdia. Fernando Txoka ikerlariak urteak daramatza Elkano itsasgizonaren arrastoaren atzetik. Etxeko bulego txikian, Getariako historia hitz egiten duten 11 paper eta liburu zahar bildu ditu. Horietako asko zakarretatik berreskuratuak gainera. Munduari bira eman zion gizonaren bizitzaz, topiko ugari daude, eta horiek gainditzen dituzten hainbat hipotesi ikartzen ari da. Elkanok nundik jakitzekin, ez? Hango berri. Noletan, lehenengo bagailan zen espedizioan sartu zen, zer be jakin hartzun. Nunbaitetik bazekian. Bazekian munduaren kosmografia eta astrologia eta karta nautikoak eta derrigorrez jakin hartzun zerbait. Horretik diotnik ikasia izan hartzun laurretik. Ikasia aditua behartzun izan. Orduan, nire ustez Elkano eta sartu ziren beste euskaldunak, Akurio eta Abedanak, ziurrenigan euskaldunak bideratutako podere faktiko baziren. Errenazimenduan kokatzen da bere izakera guztia. Etzen bapatean sortutako gizona izan, baizikan inguru batek eragintzia. Ikusi besterik ez dago bere garaian, berak ze liburu zeuzken, ez da? Latinez euskal liburuak. Orduan, eta ze liburu zeuzken, zeuke bat, almanake bat, eta beste liburu bat geografia liburuz, ez? Kosmografia liburu. Bat judutar bat egidatzitakoa segura asko, eta bestia Monterretxiona, osea. Eta horiek gaur egun inkunableak liratek. Haiek etzien erosten hemen edoan, horiek gune batzuetan erosiko ziren, ez ziren erosilegutan saltzen. Nun aurkitu zituen, nola zehatu zen, ez? Eta gero, Elkanoren garaian, Elkanoren figura, historiagile askoek tratatu dute pertsonai, arrunta, zela pitin bat, arlote xamarra, eta zakarra, edo pixka bat, erdi garralari, pirata, ontzekolako, eman diote figura hori. Nik uste dut alderantzizko figura da. Ziurrenik, etorkizunean, Elkanori buruzko ikerketak Andres Urdaneta Ordiziarrarekin lotu beharko dira. Baliteke getariarrak itsasoa zekizkien sekretuak noizbait argitzea, baina horretarako altxor ugari deskurritu beharko dira artxiboen barrunbeetan. Ze gustatuko litzaidaken bilatzea Elkanori buruz? Gustatuko litzaidake Elkanori buruz aurkitzekotan, idatzi zuen derrota, norabidea, Moluketatikan zehar. Nola itzuli zen, ezta? Nola itzuli zen.